ongi etorri, eta mila esker ona aurkitzagatik gaurko egunean, sormenaren kabiaren peken emaitzak ikusteko egun honetan. Bai zuei, ez zaudetenei, eta bai YouTubez, pantailan bestaldean, entzuten ari zaraten hori. Baldin baten baldin badago. Orduan oso postekoa da, gaur hemen ekitaldea hori izatea. Bosgarren ekitaldia da, sormenaren kabiaren bosgarren ekitaldia. Inbidetxo bat egin dugu, pozik oso, zer guztet justu Arkizaren herri proiektuaren helburutakoa da, kultura zabaltzea eta kulturari tokia ematea, ezta? Eta ez zuzen, kabi hori sortzen dira testu inguru horretan. Eta eman bezai artistei, nola beti inguruaren natura batean, landaren nuan sortzeko aukera. Aurten gurekin, Laia eta Mirari eta Leia izan ditugu. Eta hain beraiek erakutsiko dizkigute beren sormenak zer eman duen, Arkizak zer inspiratu die, eta, bueno, gustatuko zegula eta disfrutatuko dugula horrekin. Eta nik eskerrak eman nahi dizkiet, egin duten lanagatik, eta bere burua bekauetara eskaintzeko aukera hartu zutelako, eta zorionak, bi horiek, zuek biok, bai Mirari, Laia eta Mirari, zinatelako aukeretatuko eskistak hiru astez Arkizan gurekin egoteko. Eta besterik gabe, utziko dut. Bai derri. Bai, eskerrik asko. Bueno, arratsalde on denoi, Iñakik esan bezala hau 5. edizioa da, eta hoi seinale txarra ez da, gutxienez. Eta, egia esan guretzako berak esan bezala oso pozgarria da, ikustea nola askotan izkutuan dauden artista txiki horiei bidea irekitzeko aukera daukagula Alkizatik. Aurten epaimaikide bezala alde batetik Koldobika Jauregi izan dugu, ondoren Uxo Azumeta serigrafia egilea, gero Maria Andres Sanz koreografo eta dantzaria, eta azkenik Armen Andermount Igeldo produkzioko kideak izan ditugu. Eta besterik gabe, esan bezala, alde batetik Laia Barela izan dugu irabazle, eta bigarrenik Mirari Orrondosoro. Beraz, hemendikan eskerrak eman, eta Iñakik esan bezala, gaur aukera izango dugu, beraiek 3 astetan zehar Alkizan egindako lana ikusteko eta goraipatzeko. Beraz, besterik gabe, lehenengo Mirari Orrondosorok egindako lana ikusiko dugu. Darling, I know it's hard to let go. Soon I will hold you again. Longer days when I'm away, but we'll both pretend to be bold. Darling, I've never been bold. Flowers you brought, my stomach in knots. You never seem to be scared. My heart's on pause whenever you're gone. But one day we'll go anywhere. Darling, I've never been there. We will travel many miles. Will we ever see home again? Waves they tower, screams get louder. All I need. Hori da, Mirari Orrondosoro, Biaonatarra,
barne diseinuko ikasketak egindakoa eta azken urteotan saltxera. Hau hondakin bat da, hemen botatzen duguna, gehienez animali batzuk animali jaten emateko erabiltzen dena, baina lortuko bazen zerbait egitea honekin, izugarri izango litzake, niko. Eta letekoarena berriz, pixka bat harridura gehiokin nik uste, baina inplikatua dago, Bai, lehengoan ere hitz egiten aritu ginen, eta beste hondakin batzukin, eta ber zer egin zitekeen, eta bai, gustora. Will we ever see home again? Waves they tower, screams get louder. All I need is your hand in mine. Menaren ezagutu nuen nik uste duela urte pare bat, sareen bidez. Eta aurkeztekotan egon nintzen, baina momentu hortan ez zitzaidan egokitu edo ez nintzen ausartu. Egia esan, ez nintzen ausartu. Eta aurten esan omenga, oraingoan. Eta, sortez, hemen nago. Always getting closer. Even from afar. Niri egin zaiten hornekin, esaten duten bezala, bista ireki. Ikusi hondakinekin zer egin dezakegun, birziklaketarekin, orduan horri guztiari buelta bat ematea, ez? Nik erabili ditudan elementuak kasu honetan dira hemen bertakoak gainera. Bai, leteko sagarraren patxa, urruzolako patxa, matx patxa, ostatuko kafe eta arrautza hondakinak bertako gauzekin eta zakarrontzira doazen gauzoiekin berrerabilia daitezkeela. Nik nolabait erabiltzen dituen momentu honetan arte baratza txiki badaukat eta baratza botatzeko, baina orain beste zerbait sortu daiteke horrekin. Sorpresa jaso dut, egia esan nik aurrekin ez dakat alako hartu emanik egunerokotasunean, eta sorpresa jaso dut beraiek harritu ziren, baina nik uste gehiago harritu zirela irakasleak eta zaintzaileak. Ezkenean aurrek begirada zabalagoa dute, irekiagoa dute, eta ez ziren horrenbeste harritu. Eta gero gustatu zitzaien, lortu genituen emaitzak, ez? Egin genuen tailer bat, eta beraiek sukaldatu zuten, eta ikusten aritu ginen horren emaitzak, eta gustora dituztean. Eta gero helduekin, aurreko egunean egin nuen tailerrean ere, harrituta, ez? Baina mendikan hau sortu daiteke, momentuz nik hau lortu dut, eta gauza gehiago sortu daitezke. Espero nuena eta lortu dudana izan da, 3 aste buru belarri hontara dedikatua egotea.
eta batipat Alkizako herriai aukera hau emategatik, ez? Unairen bideoa ikusi ondoren ez dakiz hitz gehiago esan ditzazkedan, uste dena hemen azaltzen dela, nire proiektua zertan datzan, izan da hondakinak, bertan lortu ditzazkegun hondakinei beste buelta bat ematea, bizia ematea berriro, eta horiekin zer egin dezakegun bizia luzatu, ez beste materia batzuk sortuz eta beste pieza batzuk sortuaz. Kasu honetan ikusi dezakezute, jazteko ere balio dula. Moda jasangarria ere egin daitekeela erabilitako hondakinekin. Hemen bertakoak, matx-patxa eta sagar-patxarekin, Lete eta Ignacio Urrozola txakolindekoekin, eta ez dakit, zer gehiago esan, egia esan oso urduri nago eta norbete galderaren bat baldin badu edo, irekia nago. Bai, hori. Gustatuko litzaidakeena proiektu honekin lortu nahi izan dudana da begirada irekitza, ez? Nik garai batean egin nuen bezala duela urtebete pasatxo biomaterialei buruz jakin nuenean izan zen hori, ez? Begirada ireki zitzaidan eta hori hondakinekin zer egin dezakegun. Eta ez dakit zer gehiago. Norbait bat dago galderaren bat egin nahi duna. Nik hori galdetu behar nizun, nola burratu zitzaizun proiektuetan parte hartzea, nondik okurritu zitzaizun ideia hori, biomaterialak, zer egin beraiekin? Ezagutu nun, hitzaldi batera jo nintzen, hitzaldi hortatik ezagutu nun proiektu bat, eta ezagutu nunean pertsona jakin batek egin zuen proiektua, azenarioak erabiltzen zituen, azenario hondakinak erabiltzen zituen hori moda egiteko, eta esan zer da, flipatu egin, hitz batek esateko flipatu egin. Eta hortikan hasi nintzen investigatzen eta saiakerak egiten. Eta hortik jodet. Eta galdera gehiagoz badago, Laiari emango diogu pas. Gero. Qué sufridera llevas. Zesan behar nizun, gero salestu tamien. Bai. Posar. Bukatzen duzu. Orduan, esango nuke, momentu hontan, bizitza luzea delako, momentu hontan nire burua ere bitxigile bezala, edo sortzaile bezala definituko nuke. Egia da ibilbidean gauza desberdinak egin ditu dela, bitxigile izatera iritsi arte, eta ziur nago, hemendik aurrera ere, beste hainbeste pausu desberdin emango ditu dela, ez? Baina momentu hontan, sortzaile edo bitxigile bezala izendatuko nuke nire burua.
donostiarra naiz, Donostitik Parisera joan nintzen, Parisen eman ditun urte desente, eta itzuli nintzenean duela 2 urte berriro Donostira, Donostira itzultzeko goiz zela sentitzen nuen, eta beste abentura bat behar nuela. Orduan, Alkiza, bai, egoera desberdinak direla eta hemen bukatu dut. Baina hasieran ere nuen pentsatzen Alkiza izango zenik, baizik eta herri txiki batera bai joateko gogoa neukala. Eta hori, kasualidad, zirkustantzia, hemen txenago. Got no issues, it's kinda nice. Like running water into a paradise. Got no drama, feels like we arrived. Picture perfect, it don't exist. But when I'm with you, don't have to question it. True devotion. Oraingo momentu hontako kabia, Alkizan ere egin dut, bai, Urmarara etorri nintzen, egonaldietara, ekainean, hor ezagutu nuen Sormenaren kabia beka existitzen zela, eta beka eskatu nuen, baina baita ere, herria ezagutu nuen, da ingurua gustatu zitzaiten, eta galdezka ibili nintzen zerbait zegoen, eta orain Sormenaren kabia, eta baita ere, nire kabia hementxe egin dut. Took a long time to know what I wanted, and now I do, and I will wait on you. Took a long time to know what I needed, and now it's clear whenever you are near. Forever holding out for you. Took a long time to find what I was looking for, but when it did, it all fit together. Took a long time to see what was in front of me. I can't lie, no matter how I try. Forever holding out. Forever holding out for you. Bueno, arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Bi gauza esan nahiko nituzke, alde batetik, bideoan ez da esaten, igual momentu hortan ere, oraindik, biak beka barruan, bekan egun horietan ginelako, baina nire kolekzioa esan dezagun, ni lehenengo aldia da, material organikoekin lan egiten detena. Orduan ez nuen ezagutzen, nik metala ezagutzen dut lan egiterako orduan, eta
Bueno, materia organikoarekin aukera eman zidaten lan egiteko sormenaren kabia bekarekin, eta Mirarik bideoan esan duen bezala izan zian 3 aste jolasteko, ez? Ni Urmarara etorri nintzanean, jolastera etorri nintzen, eta beka ere jolasteko zen, ez? Pixkat, bueno, nire ingurua ezagutzeko eta nolabait inguru hori ere bitxietan aplikatzeko. Orduan, Alkizara iritsi berri nengoen baita ere beka eman zidatenean, eta basoa ezagutzeko aukera polita izan zen. Bai Koldobik eta bai Helenak asko esan didate landarei buruz, nik asko eta ostoi buruz zenuela ezagutzen, eta baita ere inguruko jendeak. Eta, froga asko egin dituen, gauza asko puskatu ditut, fijatzen bazerate ere ostoak adibidez kolore desberdinetan daude, batzuekin froga egin detelako airean eukitzea, beste batzuk liburu barrutan euki ditut. Eskertzekoa da, sortzaile bati edo ni hontaz bizi naizenetik, bizi naizela eta oso sartuta daukadala saldu behar dela, nolabait hau zen, disfrute bat, ez? Eta, froga pila bat egin ditut, hor dauzkazue ikusteko eta galdetzeko, brontze arroxarekin ere lan egin dut. Gauza desberdinak frogatu ditut eta eskertzekoa da, ez? Aukera hori ematea, gainera, laguntza batekin eta hoxe. Hori alde batetik, eta beste alde batetik, bideoan ere Helenarekin egindako tarte bat zegola, baina ez da azaltzen. Galdu ditugu irudi horiek, eta pena eman dit, azkenean ni ikusten da denbora guztian etxean lanean, baina baita ere Urmaran pasan dituen egun batzuk. Eta uste den nire partetik hori dela. Eta azkeneko gauza. Bai bitxiak ez direla, azken aurreko, mirari, pero ben. Bitxiak egia da, jendeak uste duela ez, bitxiak politak edo ez, garrantzia ematen diogula itxurari. Baina bitxigintza garaikideak eta hori ere hortan indarra egin nahiko nuke, ez dela bakarrik pieza politak, historio bat ere badute atzean. Eta nik gaztaina aukeratu dut, eta bideoan ere ez da azaltzen, gaztainaren evoluzio aukeratu dut pertsonen evoluzio bezala. Hau da, pertsonek bizitzan momentu desberdinak pasatzen ditugu, txarrak edo esperientzia txarrak eduki ditzazke egunak, eta hori nik alderatu nuen gaztainaren lehenengo fase horrekin fruitua maskor barruan, ez dezula jenderik ikusi nahi, pintxoak dazkazu babesteko, eta gero nola fruitua, emozio hori hobetzen dijoan edo trauma hori gainditzen goazen, fruitura iritsira arte. Orduan nik basoan paseo horiek ematen, nolabait gaztainaren evoluzio hori pertsonen esperientziekin edo evoluzioarekin lotu nahi nuen, eta bitxi polit bat izateaz gain, kolekzioak historio bat eukitzea atzean. Eta izakiak ere soziala geranez eta momentu txarrak pasatzen ari geranean pertsonak edo ingurua behar dugunez, hor ere gaztainaz gain beste hainbeste materia organiko ikusiko dituzue bitxietan. Ez dakit azaldu nahi zen, baina, Eta azkeneko gauza, kolaborazio bat egin dugu Mirari eta biok. Orduan, Mirarik prestatu zizkidan, hoi da, gaztainakin eta arrautzarekin hor ikusiko dituzuen vertikalean dauden kollareak. Orduan, berak eman zizkidan nolabait nik eskatutako formak eta materialak, eta gero nik bai zilarrarekin, bai latoiarekin eta bai japoniar soka batekin, sortu ditugu hainbat kollare bakar o uniko, kolekzio txiki bat sormenaren kabia. Hoxe. Hor ikusgai dituzue, bai berak egitakoak eta bai elkarrekin egindako kolaborazioko piezak. Eta oso gustora egin dugula lan, gu Urmaratik ere ezagutzen ginelako, orduan plazer bat izan da berarekin egotea. Goza esan, denak eta esan, baino olako herri txiki bat nola mugitzen den, ez? Kultura mailan, nik uste beste jakenstenean gauden eta direktoan beste herri batzuk hartu dezatela hitza eta ipurdia moitza duten kultura bultzada bat emateko, ez? Eta hoxe. Zer? Bukatu aurretik, nik galderatxo bat egin nahiko nizueke bioi, eta nire galdera zuentzako aldaketarik nera egin du bai pertsonalki edo profesionalki beka hau irabazteak? Niretzat, adibidez, nire kasuan,
aldaketa izan da, osea, bai beka eta bai bizilekua, ez? Orduan, bai izan da, ni hiritarra izan naiz beti, eta beti, ez dakit, hormigoi artean edo ni eraikinetan fijatzen nintzen denbora guztian nire lanak sortzean. Orduan hau bai izan da aldaketa bat, naturatik formak hartzeko edo naturari bere garrantzia emateko, ez? Ni nintzen oso urbanita eta oso grisa. Eta orain askoz ere koloretsuagoa naiz, eta, eta irikiko dit nik uste dut asko inspirazioa alkizan egoteak eta beka honek eman didan aukera ere, ingurua ikusteko, ez? Eta hortik ari naiz belarritako batzuk, forma horiek, bai muerdagoarenak eta bai olako materiak, ez? Hortik hartzen inspirazioa. Nire lagundu lana izan da, azadueten bezala 3 aste buru-belarri hortara dedikatzea eta investigazioan sartzea, ez? Eta, 3 aste beka izan dira, baina egon gehiago dara batzatzen elkartizara nahizean. Adoptatu izabia. Eta, lagundu dit buru-belarri sartzen proiektu batean eta bide hori ematen, ez? Eta lehen esan duten bezala, eta errepikatzen begirada irekitzen eta hortan jarraitzen. Urte gehiozea lortze duen hau. Eta, egia esan ja iritsi gea 5. edizioko amaierara, baina, egia esan eskerritzak besterik ez ditut eta, udalaren izenean ez ditugu, eskerritzak besterik ez ditugu. Bai, proiektu honetara presentatu diren artista guztientzako eta baita noski zuek joentzako ere. Eta aipamen berezi bat egin nahiko nioke gaur tamalez ezin izan dut hori, baina Edurne Ayusori. Izan ere, askotan emaitza bakarrikan ikusten dugu, baina emaitza baten atzean, ez Edurneren lana soilik noski, baina bai jende askoren lana dagoela, horien artean Unai Zurarrainena. Eta bai, hemendik eta, esan behar dut, azkenean oain dela, duela 5 urte kabi txikitxo bat sortzen hasi ginela Alkizan, edo hasi zirela garai horietan proiektu hau martxan jarri zutenak, eta gaur egun kabia geroz eta handiagoa dela, eta 4 haizetara zabaltzen ari garela sormena. Eta, egia esan, zuek bioi nire ustez adibide bezala hartu behar zaituztegu, azken finean askotan ez garelako ausartzen gure buruan ditugun ideak aurrera eramaten, eta